Es que regasco, ¿dónde tú te da? Bueno, usted gaurkoan izenburu izango dela zehatza izango den bakarra. Hain zuzen, bueno, sobre el pasado de la lengua baskari buruz hitz egitea egokitu zain niri, lehen Joakinek esan duen bezala, bueno, menen kargoak izan ditugu. Eta, bueno, batetik uste dut, hemen gaudenon artean gehienok irakurri dugun liburua dela, bueno, baten batek oraindik irakurri ezpadu eta nire hitzak entzun ondoren irakurtzeko gogoa pizten bazaio, bueno, horrekin konforme geratuko naiz. Hain zuzen, ez dut liburua goitik bera aztertuko, zertaz den, zein gai azaltzen diren, nire irakurketa emango dut edo hobe esan da, nire irakurketa bat, hain zuzen, egun hauetan, eskate Joakine geratu zaion bezala egun hauetan, hirugarren aldiz edo irakurtzean geratu zaidan bezala. Hain zuzen, liburu hau lehenengo aldiz 1964an argitatu zen. Urte horretan beste goza batzuk ere geratu ziren. Denre Joakine esan duen bezala Tesorakekos Baskos ere ateratzen da. Urte horretan ni jaio nintzen, beraz aurrekoei buruz ezin dute hitz egin, baina bueno, uzta ona izan zen. Lehenengo edizio hau izan zen ikasle garaian irakurri nuena, oraindik gortzen ditute fotokopiak. Geroago 88an berriz argitatu zen liburua sobre historia de lengua vasca bildumaren barruan, bilduma horretan agertzen den lehenengo lana da. Eta, bueno, urduan berriro irakurri nuen behin eta berri, ja irakasle berria nintzela. Eta orain, hain zuzen, hirugarren argitalpenean, mitxineren lan guztien barruan egin den honetan, bueno, ba, berriro izan dut, hain zuzen, lehen ere, Joakinek esan bezala, ba, Joseba Lakarrak eta Inigo Ruiz Arzaiusek egindako edizioa zere baliatuz, hain zuzen, bueno, mitxenaren aipuak osaturik, eta bar, eta bar. Bueno, ba, bereziki, azken erakurketa honetatik atera ditudan ideia batzuk, eta batez ere, eta hau da, gaurkoan erakutsinen izuena, bueno, aukeratu ditudan pasarte batzuk, nire ustez, bueno, horietako askok eta askok gaur egun oraindik beren balioa gorde dutelako, ikusiko dugu mitxenerak jorratutako gaiak egindako proposamenak hurrengo hamarkadetan islatu direla. Batzuetan mitxenak berak jarraitu zuen hortik lanean, eta beste batzuetan geroko autorek landu zituzten berak proposatzen dituen zenbait ikerlerro. Eta, bueno, niretzat deigarri edo egun hauetan interesgarri ditut zizkidan zenbait pasarte hautatu dituta horiek laburki, iruzkintzen edo bueno, zergatik hautatu ditudan azaltzen saiatuko naiz. Beharrik ezpadago ere, hau da, sobre el pasado de la lengua baskaren egitura, aurreko ohar bat eta bibliografia, alde batera utzita, sei kapitulutan zatitzen da. Lehenbizikoan Euskal Dialektologiaren aurreko ikerketez, ari da bueno, lehenbiziko zailkapenetatik, eta batez ere kapitulu honetan Bonaparteren zailkapena aztertzen du, Bonaparteren zailkapenerako irizpideak kritikatzen ditu. Bigarrenean, la interpretación de las diferencias dialektales honetan, adibide bat hartzen du, zerraitzurazko, erronkarirazko eta zubererazko datuak erabiliz, bueno, zenbait ezaugarri aztertzen ditu, horien isoglosak markatzeko, eta isoglosa horietatik zer ondorio atera itezkeen proposatzen du. Urrengoan, bueno, prehistoria da lengua, lehenago hitz egin du Joakinek, bueno, ba, bizkat lehen zandakoa, ba, datu eta hipotesien arteko aldea, batzun eta besteen balioa.
egindako gauzak eta egin beharrekoaz. Urrengo biak, el elemento latino-románico eta la influencia indoeuropea platina, dira maileguei eskainia, gen zuzen, lenguas y protolenguas en falta den alde hori hemen azten da, aztertzen. Lehenbizikoa, ba, latinetik eta romantzetik hartutako maileguen azterketa hasiera bat. Eta bigarrenean, batez ere, hizkuntza zeltetatik izan zitezken maileguen kritika bat eginez. Eta azkenekoan, bueno, euskararen ustezko aidei buruz egindako zenbait hipotesi kritikatzen ditu, baina batez ere kapitularen zati handiena da hizkuntza kaukasikoekin egindako konparaketa saioak kritikatzeko eta hoien arazoak azaleratzeko. Bueno, zergatik iruditzen zaite liburu hau garrantzua dela eta oraindik ere, bere garaian izan zela eta oraindik ere garrantzua dela. Uste dut, euskararen historia eta historia horreri buruzko oso lan garrantzua dela, ezinbestekoa. Eta naiz eta urrengo urteetan olako beste lan batzuk desberdinak atera diren, nik uste dut oraindik oso sarrera ona dela euskararen historiaz eta historia horreaz, bueno, jakiten hasi nahi duen batentzat. Geroko lanak, bueno, lan orokor batzuk aukeratu ditut, ez dakit baten bat aztu zaidan behar bada bai. Badira, adibidez, ba, intxaustiren euskara, euskaldunen hizkuntza, baina batez ere kanpoko historiari buruz ari da eta ez da barneko kontuetan sartzen. Kontrakoa gertatzen da, Trasken The History of Basque liburuarekin, izan ere, The History of Basque igual gehiago da fonetika historika baskaren osagarria, eta ez hainbeste sorpasadorena. Olako sarrera ez hain orokorra, baina bai, bueno, badelako, daibulgazio lan bat da, Núñez Astrainen euskarakaiko, baina kasunetan, zera muga kronologiko oso zehatza du, bakarrik, bueno, antzinaroko euskara aztertzen du, eta baita sobrepasadorekin lotzen duen atal bat, ba, aitasun hipotesiak kritikatzen dituen bigarren zati bat. Eta gero, ba, behar bada, izan daitekena, sobrepasadoren ordezko bat, urrengo garaietan dain zuzen Eusko Jaurlaritzak argitara bidean duen lana. Eta, hain zuzen, bihar Iban Egartuak aurkeztuko diguna. Baina ez da bakarri sarrera bat. Sobre el pasadon, nik aurkitu dut baita ikerketa egitasmo bat. Hainbat proposamen, hainbat lerro, hainbat ideia plazatzen dira, urrengo urtetan zer egin behar den, zer egin daitekeen historiaz eta historiarreaz gehiago jakiteko. Puntu batzu bakarrik aipatzearen, ba, Mitxelenak esaten du, bueno, lehen aipatutako bigarren kapitulu horretan, euskakien arteko aldea nola ikertu behar den, hain zuzen, zara itzurazko erronkari asko eta zuberazko datuak erabiliz, euskararen mugak ikertzeko beharra ere aipatzen du, zehazki ba, zate bateko ba, erdiaroko euskararen mugak aztertzeko ba, toponimia xeeki aztertu beharko litzatekeela, eta adibidez borrotarako oso baliagarria izango zaigu atzo Petersonek aurkeztu zuen lana eta hoien modukoak, izateko lako toponimo multzo oso bat. Maileguen azterketa ere nola egin behar den, ze onura ateratzaion, eta datatzeko proposamenak ere bai, bai latine romanikoak, arabismoak, zeltikoak eta bar. Orduan, gauza batzuk nolabait hasi edo proposatu edo horietarako bide orokor batzuk plantatzen ditu, baina noski ez du gai agortzen liburaren barruan, sarrera, izaragatik beragatik ere. Horietako proposamen batzuk Mitxelenak berak jorratu zituen urrengo urteetan, zate baterako, bueno, mailegu latino-romanikoen kasuan, elemento latino-romaniko, urte batzuk geroago argitaratu zuen artikuluan, edo,
aipatzen duenean, ez bakarrik latinak eta hizkuntza romantzeek zer esan aldiguten euskarari buruz, baizik eta alderantzizko bidean, euskarak ia informaziorik eman aldigun latinari buruz, ba, gero latin ez, el testimonio basko artikuluan, inzuzen laurte geroago argiretutakoan, ba, bueno, euskararen bitartez, ia zer jakin dezakegun, latinezko txistukariaren ahoskerari buruz. Beste kasu askotan noski, ba, urrengo urtetan, urrengo hamarkadetan, beste autore batzuek jarraitu dute bide horietatik, noski, hemen ez dut astirik izango, zerrenda osoa emateko, baina bai, zenbait adibide aipatuko ditut minutu hauetan. Badira eta hau aipatu nahi nuke Michelinaren liburua sobre el pasado argitatzen denean Michelinak ezagutzen ez zituen edo oraindik bere buruan ez zegoen guztiz korpustuta ez zegoen zerbait. Badira hiru gai hiru kontu aipatu nahi dituzkeenak. Hain zuzen bere buruan eta bere garaian ez badaude ere nola edo hala liburuan aurkitzen ditugu gai hauekin lotuta edo gai hauetarako interesgarriak diren pasarteak. Lehenengoa da euskara batu zarra, bueno, biltzarrean zehar behin baino gehiagotan aipatu den Michelinaren proposamena, 81eko lengua komun y directos vascos en aurkezten duena, baina hoietako ideia batzuia aurreratzen dira sobre el pasado bertan. Bigarna da Beleiako idazkunen kontua, noski ordurako etzudenak eta Lazarragaren eskuskribuaren aurkikuntza. Euskara batu zarrari dagokionez, hemen duzu lehenbiziko puntuan Michelinaren aipamen bat eta bueno, hemen hain zuzen ja, dagoeneko, esaten du, ba, bueno, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko aldea, orduan, bueno, ba, zenbaiten hipotezien arabera, ba, jauzi, haundia, zena, ba, ez dela haundia, batez ere, testuetara jotzen badugu, eta Bizkaira zarra eta orduko 16. mendeko testuak kontuan hartzen baditugu, horrela dio. Ha habido convergencia desde entonces, o bien, diferenciación y divergencia, Bizkaira eta Gipuzkoaren arteko erlazioaz ari da. La respuesta no es dudosa para quien conozca algo de los viejos textos y del vizcaíno actual. Aquel estaba más cercano al guipuzcoano y a los demás dialectos que su continuador en el día de hoy. Egiten duen, gogo eta guztiaren ondorioa da, el vizcaíno es un dialecto vasco más entre los otros. Eta honekin, erantzuten die, ba, beste, Lakonbek eta Ulenbekek plazatutako ideiei, Lakonben kasuan, esanez, bizkaiera oso-oso euskalki berezia zela, eta Ulenbekek ja muturrea oino eraman zuena, Joseba Lakarrak aipatu zuen bere tostenean, bueno, ba, beste hizkuntza bat zela bizkaiera, gainerako euskalki ekin momentu batean, ba, konbergentzia prozesu batean sartu zena. Eta hortan, ba, ideia hau ere, lengua komun idiaitos basko zen garatuko du, eta hortik bere proposamena aterako du. Hemen ere, noski, ez da Michelinena bakarra izan, ba, Joseba Lakarra bera, hasi zen Bizkaira zarra euskalkin artean lanean, eta hortik bera, hortik aurrera, ba, jarraitu duen bide guztia. Bueno, bide honetik ere, ez du, oraindik, noski, ideia garbi bat aurkezten, baina bai ikusten da honen ernamuina. Esaten du, no haremos más que mencionar la cuestión de los dialectos vascos, de los que se ha tratado en los capítulos anteriores. ¿Puede establecerse alguna correlación entre estos y las antiguas divisiones tribales? ¿No estarán más bien en conexión con hechos más recientes, como las divisiones eclesiásticas? Ikusten dut hemen, ja, azten dela pixkat urruntzen eta urbiltzen bagero
bosgarren, seigarren mendetan kokatuko duen euskera batuzarra horretara. Bueno, beleiari buruzko kontuetan noski, ez daki, eta datuei buruz, ez errez. Baina bai aurkitu ditut zenbait gogoeta orokor, bueno, hauzi honetan baliagarriak iruditzen zaizkidanak, hain zuzen gaurkoan erabiltzekoak, erabateko balia dutenak. Askotan aipatu da, bereiako idazkuna gora eta bera, bueno, orain gaur ere atera den datu eta hipotesien arteko aldea, eta datuek balio gehiago dutela hipotesiei baino, bueno, horri buruz, pixkate Joakinek hitz egin du aurreko hitzaldian, irakurtzen dugu Mitxelenaren liburuan, pero aquí, como en cualquier discusión científica, el único principio razonable es que las teorías, por muy sugestivas que parezcan, deben ceder siempre a los hechos. Eta hau, behin baino gehiagotan irakurri dute aipatua idazkunen benetakotasunen aldekoen artean. Baina, claro, askotan ez da aipatzen bigarren zatia, alegia, en el terreno de teoría nadie negará que un puñado de hechos bien verificados vale por cualquier edificio de hipótesis, por muy ingeniosamente que haya sido construido. Eta uste dut, bien verificados hor dagoela gakoa. Aurrera joateko, ziko dugu rengua. Eta, bueno, lazaragari daukionez bakarrik apuntatu nahi dut, dagoeneko lehenago ertik ere bai, landutxiren iztegiaren edizioa egiten durarik, baina konturatzen da, noski, badagoela, bueno, izkera bat, berak mende baldeko, errakatu egualdeko euskalkia ditu zuena, bizkaiarekin antzandia duena, baina bere beritasunak ere baituena. Bere garaia noski landutxiren iztegia da horren leukotasun haundiena. Una variedad ya desaparecida, la representada en el siglo XVI por el vocabulario de landutxi, por ejemplo, que debió de hablarse al sur del territorio actual de habla vasca. Probablemente en Álava es predominantemente occidental, o si se quiere vizcaína, pero no sin bastantes rasgos diferenciales. Bueno, la sarragaren testuek, en irustez, ideia hau indartzen dute, nahiz eta oraindik, bueno, zarantzak dauden zenbait indartzean, ia arabako euskarari nolabaiteko nortasun bat eman behar zaio nola ez. Euskalkien kontuekin jarraituz, badago puntu bat lehenengo eta bigarren kapituluetan behinta berriz agertzen dena. Eta da, euskalkien ezaugarriak ez dira bakarrik zenbatu, aipatu, hemen hau, hemen bestea, baizik eta ezaugarri horiek balioetxi behar direla. Eta edo zein, ezaugarrik ez duela berdin balio, eta hoien ponderazio bat egitea ezinbestekoa dela. Zortzigarren puntuan irakurtzen dugu, no vamos a entrar aquí en una discusión acerca de si las diferencias que se observan entre los dialectos vascos modernos son grandes o pequeñas. La discusión es más bien ociosa en tanto no se arbitre una técnica que permita darle una respuesta precisa, cuantitativa. Bueno, hau irrogeita lauan idazten du, orain diek dialectometria metodoak hasi gabe zeuden, burrengo amarkadan hasiko ziren, segiren eskutik eta ondoko zenbait ikerlaren eskutik. Claro, hemen ezin dugu ikusi noski horrelako kritika bat, oraindik ez bai zegoen dialectometria bezalako kontu bat, ez dakit nahi zuen, ez dakit nahi zuen horrelakorik, ez dakit horrengo urteetan ze ditzi zuen dialectometriari buruz, baina ez dakit. Baina bigarrenean bai ikusten dugu baliotxi behar horren aldarrikapena garbiago bat. Es claro, en efecto, ya a primera vista que las concordancias o las discrepancias entre los dialectos no pueden ser simplemente contadas, puesto que unas pueden ser más importantes y más profundas que otras, sino que habrán de ser ponderadas de alguna manera. Eta horretarako gurera ekarri zuen adrado zen zekapen oikoa, arkaismoak, harrikuntzak eta hautapenak, baita ere, biltzar honetan, behin baino gehiagotan, aipatu dena.
Hain zuzen, berizketa hau, erabiltzen du, bigarren kapituluan, zaraitzurazko, erronkariazko eta soberazko izoglosa horiek balioesteko. Momentu honetan, mitxenaren liburuan horrela dago, hiru atal daude, berrikuntzak, arkaismoak eta autuak. Badaki berak eta horrela esaten du, noski, ba, arkaismoek ez dutela berdin balio, berizketa bat markatzeko berrikuntzak arloartik garrantzitsua diela, berrikuntza komunak. Geroago, zekapen hau eta hau ere ikusi dugu, aurreko egunetan, adibideak eta horren aplikazioak, geroago, batez ere berrikuntzen barruan bereizi dira, noski berrikuntza batzuk, izan daitezkeela, vertikalak, zera jatorri genealogikoa dutenak, izan daitezkeela difuziozkoak, eta bakoitzari ba, bere balioa eman behar zaiola, eta orduan, bueno, pixkat, gaur egun zehaztuago agertzen da garai hartan baino gauza bera, arkaismo dagokien ez, arkaismoen barruan ere ez dira denak berdin tratatzen. Bueno, hemen duzue, hain zuzen, bukaeran, bigarren kapituluren bukaeran, aurkezten duen, bueno, bukaeran ez, barkatu, lehenago ere gero horren komentario datorrelako, aurkezten duen taula, zaraitzurazko, erronkariazko eta zubereazko ezaugarriekin, hau bakarrik ekarri dut, bueno, gero beste taula batzuen inspirazio ere dela uste duelako, hemen arraldamenean dudan, Josu Balakarraren kasuan, ba, Bizkaira Zarraren zaugarriekin, edo referentzia sententzia zen edizioan agartzen direnak, ba, esango nuke ba, mendik sortu direla neurri batean. Euskalkien kontui buruz amaitzeko, eta bestetan eragartzen den, badago beste puntu bat nire ustez gaur egun oraindik ere guztiz baliezkoa dena eta oso kontuan hartzekoa dena. Hain zuzen, bueno, akroniaren kontra egiten duen aldarria, esaten duelarik, bueno, ba, ezin direla ezaugarriak ba, denboratik kanpo ere aztertu. Habrá pues que considerar vizcaíno o guipuzcoano todo hecho que hoy se documenta en áreas de habla vizcaína y guipuzcoana y precisamente en la extensión en que pueda documentarse. Y nunca habremos de olvidar que la distribución actual de los fenómenos lingüísticos suele ser distinta de la pasada, aunque aquella nos proporcione indicios y claves para reconstruir esta. Bueno, esango nuke guztiz balioa duela gaurko euskalkien historiaren azterketetan. Beste puntu txiki bat, hain zuzen gaurko ikerketak buruan ituela, atentzioa eman didana izan da, bueno, lekukotasunen datazioari buruz egiten duen gogoeta bat, alegia, 16. mendeko zenbait testutan agian hizkuntza egoera zarrago bat islatzen dela. Los cantares y los refranes que han llegado a nosotros en textos del siglo XVI remontan sin lugar a dudas al siglo anterior, por lo menos. Bueno, hau ikusi genuen, atzo Selim Munolek aurkeztu zuen lanean, berak erabili duela bere tesian, eta hortik hain zuzen oso etekin ona atera izan dela. Baina ez dakit, inoiz, kontu izan den hau, ja, hemen dagoela, ez dakit, ikusi du bai, Josu Balakarraren lanen batean aipatua, baina enuen nik behintzat buruan. Eta liburua berrirakurtzean, zenon, ara, hemen ba, badago. Bizkata horregatik ba, atentzioa eman dit. Bigarrena, gai berari buruzkoa da, gehiago zehazten du, beraz, ez dugu irakurriko. Joakinek itzein digu historia eta historia horrean arteko aldeaz, lenguaz eta protolenguazen horrei buruz, luze ari da Michelena. Hemen, sobre el pasadon,
badago, punturen batean, hain zuzen proto-historiaren garrantziari buruzko gogoeta bat, hain zuzen historia eta historia horrearen artean geratzen den garai ilun horri buruz. Ez du berak proto-historia hitza erabiltzen, ez du erabiltzen terminoa, baina bai zaten du, bueno, historia eta historia horrearen arteko mugak ezin direla zehaz mehatz sarri eta hor badagoela tarteko garai bat. Horrela dio, malogarren pasartean, nunca y en ninguna parte, ez da bakarrek, euskararen historiaren arazo bat, puede separarse de una manera tajante historia de prehistoria. No podemos decir, por lo tanto, que la historia de la lengua vasca comienza con Dechepare en 1545, está aquí también zuzenean zerkan Melleti egindako aipamen badagoen, ni un año antes ni un año después, ni siquiera con los primeros textos breves y cortas listas de palabras que empiezan a aparecer con la difusión de la imprenta. Eta urrengoetan ere, horrekin jarraitzen du, va a dar una fecha, señalaríamos el final del siglo X como el punto a partir del cual la información acerca de la lengua vasca empieza a ser copiosa, aunque deficiente, en su misma naturaleza. Eta urrengo aipuan ya Akitaniako idazkunak ere sartzen ditu. Los primeros siglos de la Edad Media constituyen una laguna casi total en nuestra documentación. Como compensación, las descripciones latinas de Aquitania dan fe de la existencia de una lengua euskara por los nombres de persona y de divinidad que contienen. Bueno, aipagarria iruditu zait, hain zuzen, bueno, azken urteetan, ba nahiko lan egiten delako, bueno, Aquitaniarazko idazkunak lehenagotik, Joaquin Gorrotxategiren tesia bera eta ondoko lanak, baina esango nuke erdiaroko euskarari buruzko interesa bueno, berrikiago asko piztuela, bueno, eta horren lekuko, ba, bai Urtzirregerok eta bai David Petersonek hemen aurkeztu zuten zituzten komunikazioak. Bueno, urrengoan, bueno, kronologiari buruzko beste gogoeta bat, berez diot, hauek zipriztina bezala, doazela, ba, burura etorri zizkian puntu aipagarriak, egiten du, gogoeta bat, bueno, denok ezagutzen dugun, kronologia eta lehen ere aipatu den, kronologia relatibo eta kronologia absolutoan arteko kontuez, eta, bueno, horrela dio, de una manera general, es posible determinar fechas absolutas cuando nos movemos dentro de la historia de una lengua, en el periodo para el cual disponemos de documentación copiosa o fragmentaria. Aún aquí, una fecha no será un punto de tiempo, sino un lapso que en ocasiones puede ser muy largo. Además, como la escritura puede ser muy ambigua, la valoración de los datos textuales exige muchas veces una interpretación filológica larga y delicada. Alegia, kronologia absoluturako ere, noski oso kontuan esan behar ditugu, testuek dituzten ezaugarriak, zenolako egoeratan, dauden testuiek, zenolako historia duten jakiteko, bueno, ba, bertan dagoen hizkuntza egoera, edo lehenagoko baten isla den, edo geroago aldatua izan den, eta bar, eta bar. Bueno, behaz horrelako. Azkeneko kapitulutara pasatuz, hor hizkuntzen arteko aitasunari buruz ari da, berriro, jutzen zait, honelako pasarte guztiz balio dutela gaur egun ere, eta hain zuzen zenbaiten artean gauza hauek agian ez daudelako behar bezain garbi edo praktikara eramaten direnean ez diela behar bezain ondo lantzen. Hamazortzigarren puntuan duzuen, debe tenerse muy en cuenta que todo problema de parentesco o de afinidad, interferencias debidas a la vecindad, o sea, en último extremo al bilingüismo, es un problema estrictamente lingüístico, no histórico, en sentido general, y como tal solo podrá ser resuelto satisfactoriamente por medios estrictamente lingüísticos.
Hau da, urrengo hamarkadetan etorriko diren, bastakit, populazioen genetika, migrazio mugimenduak, eta hoien arte, hoien bitartez, hizkuntzen arteko erlazioak, espikatu beharra, ba, nik uste dut, izaldi honekin, gauzak bere lekuan ipintzen direla, nire ustez. Eta gauza bera, emeretziarren puntuan, es un lugar común, que sin embargo debe ser reiterado continuamente, que las conexiones que existen entre lengua, pueblo y cultura tienen una estabilidad mucho menor de lo que usualmente puede suponerse. Bueno, ahí verán en Ingurua. Bueno, urrengua salto ingo dut, homologien arazoa, ba, Joaquinik aipatu duelako. Etimologiari buruz, hemen ere, ba, azken hamarkadetan eta hain zuzen, sobre el pasadoren ondoren, azten diren egiten, egiten azten diren makro konparaketa masibo saioen aldean, aurkitzen dugu misioneren lanean, ba, oso irizpide zurrak eta zorrotzak erabiltzen direla etimologia dagokienez. Bueno, lehenbizi, nos hemos topado así con la etimología, ocupación ingrata, pero absolutamente necesaria e incluso honesta y razonable, siempre que se practique con arreglo a normas estrictas. Berak dio gero, pasarte honen zati bat desde la berea, baina gero osatzen du. Esto ahorita bien, presentaremos ahora unos ejemplos de palabras que son susceptibles de una explicación interna, intravasca, tipo de explicación que la teoría suele considerar preferible en principio a cualquier otra. Audiot, hain zuzen, ba, hainbat, konparazio saiotan, horrelako azalpenak albo batera usten ditelako ia sistematikoki. Azaleko antzekotasun oso-oso azalekoetan maiz, oinarritzen dira, euskara beste zenbait hizkuntzaren aldean ipintzeko. Ahaztuta, lehenbizi saiatu behar dugula barneko azalpen bat ematen. Eta hori ezpadago, ba, bestelako bideak bilatu aldirela. Liburuan hainbat etimologia proposatzen dira, hain zuzen, maileguak aipatzen direlarik, bestelakoak ere, eta esan behar da, bueno, ba, gehienak, onartzekoak diela, gaur egun ere onartzen ditugula, kasu batzutan ba, ondoko autorek kritikatu edo zuzendu dituzte. Pare bate adibide bakarrik aipatzearen, ba, mitxenenaren azaga, azagaren etimologia, azaga represententzia zen agertzen den hitz bat da, eta hor postrimeria itzutzen zaio, Mitzenen ustez, hau zaga, romantzko zagarekin lotzen da, baina gero, bueno, arazoak ditu, zueguru, hasierako A hori azaltzeko, behar bada azaga sintagma batetik datorren, edo lazagaren zatiketa oker batetik sortu den, edo hau, ia esote den oraindik arabirazko artikuluaren A hori, azukarren modukoan bezala. Bueno, kasu honetan, ba, Koldo Zuazoren artikulu batean, 1992, probatu zen, lehengo gunean, udane atutxak edan zigun bezala, ba, frikari eta afrikatuen arteko oposaketa grafiko, berizketa grafikorik espazegoen, amazegarren mendeko egualdeko testuetan, eta frasentenzia, sekez du horrelakorik gehien bat, bagian atzaga irakurri litekela eta beraz agian euskal jatorriko hitz bat eta ez mailegu bat izango genukela. Eta bigarren adibidea da adar hitzarena, mitzaren ustez, bueno, oraindik onar litekeen zeltatiko maileguen artean sartzen du, hainbat kanpora utzi ondoren, adarri buruz oraindik, bueno, gordetzen dio leku bat, Joaquin Gorrotxategik ere, Baskozeltika artikuluan, ba, posiblen artean, sartu zuen, baina berriki lakarraren berreketa
entzien euskara zarraren berreketaren bitartez, ba, adar hau, probatzen du sartzea, erreduplikazioa duten, odol, eder, eta horrelako segiden, segidaren barruan. Bueno, amaitzeko, liburuan, liburu guztian zehar ikusten den zerbait, eta da, behin da berriz erabiltzen duen metodologia zorrotza, bai praktikan eta bai gogoetan horren beharra aldarrikatzea edozein azterketa egiterakoan. Eta dibidez, bore, ba, latin romantzeak ez diren beste hizkuntza induropar batetik hartutako maileguak aztertzerakoan, ba, bueno, oso oso tentuz ibili beharra. Horrela dio, el hecho definitivo es que de una larga y detenida comparación de las lenguas indoeuropeas, con exclusión del latín y de sus continuadores, con el vocabulario vasco se saca un fruto escaso, a condición siempre de aplicar criterios rigurosos, tanto si se trata de semejanzas que pudieran deberse a un parentesco remotísimo, como de las que pueden explicarse por contactos de época relativamente cercana a nosotros. También ikusten dut nik, hain zuzen, bueno, ba, batez ere, konparaketa masiboaren barruan sartzen den autoren artean dagoen diferentzia. Irizpide zorrotzoiek ahuldu, lehundu egiten dira, ba, emaitza komatxo artean hobeagoak atera nahian. Michelinak beti nahiago du irizpidetan eta metodologian zorrozki jokatu, nez eta gero emaitzak hain ikusgarriak ez izan eta hain bueno, onak edo ez lortu. Ez dugu irakurriko, baina hain zuzen horretarako bost irizpide proposatzen ditu, berriki argitaratze bidean dagoen Joseba Lakarraren artikulu baten ere errepikatzen dira irizpide hauek. Gero, bueno, berak hain zuzen hizkuntza induroparrekiko erlazioietan eta maileguak diren ez dien azaltzeko proposatzen ditu, nik uste dut balio zabalago ere badutela. Eta irizpide hauek aldeak alde, erabili aldirela edozein mailegu aztertzerakoan edo mailegu erlazio posible bat aztertzerakoan. Bueno, ikusi duzuen bezala, zipreztin asko, baina zehaztasun gutxi eta hau da egun hauetan ba, atera izan dudana. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri, denporari oso ondo lotu zatzaizkio, bagoaz zenbait minuto atzeratuta, baina nik uste dut bost minuto behintzat hartuko ditugula bueno, galderak edo iruzkinak egin alizateko. Hortaz, ba, nahi duenak hitza du. Ez que ez dakit luzu luzea da, eta hainbeste gauza tratatzen ditu, eta ne bakarrikan nire gogoeta edo. Bueno, galdera bat ere bada. Ez dakit nun irakurri nuen edo ideia dut, koldok liburuzka hau, zenbat horri alde ditu utxira? Bueno, jatorrizkoan, egun da... Formato txikian, formato txikian. Gero, adibidez, zure historian... Jasarraldi batean idatzi zuela, osea, hartu, osi, eta brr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 
Gero berak egin zuena. Zan edu gero Lazargaren aurkikuntza eta hori aparteko kontua da. Hori, en fin, historiak en fin takarrena da, baina berak gauzei bueltak emanda, bai. Eta gainera hori egin zuen lengoarekin lotu egin behar da. Hori egin zuen ja ona etorri zanean. Oda Salamankan zegoen bitartean, ezta? Ez dut esan nahi zituela bueltak emango. Baina Salamankan zegoen bitartean, Javier Doce, esan duen bezala xe, zeltiberikoa sartu zen, jarri zen orduan agendan. Ezta? Zeltiberikoa, oda botorritako testua, ba, 80ean uste dut, barkatu, 70ean aurkitu zala, hor, en fin, historia hundiak egon ziren, ese eskutu xamarra eukizuten, hasieran honek, Beltranek, ese claro, Beltranek aurkeztu baino lehenago edo aurkestearekin batera itzulpen oso eman nahi zuen eta bueno, baina bazekiten ja testua agiria zegoela, Tobarrek ikusia zuen, Tobarrek pasasi on Koldori eta baita Javier de Ocieri inskripzioaren testua eta horrekin hasi ziren lanean eta bueno, ba hortan ibili izan, ezta. Gero ja ona etorri zanean beste gauza karo, batzuk etorri zitzizkion agendan, sartu zitzizkion agendan, eta eskolak eman behar zituen esate baterako, hizkuntzalaritza, euskal hizkuntzalaritza hasieratik esplikatu egin behar zuen, ez bakarrik testuak eta hori, en fin, testuak esplikatzeko ja egina zeukan testos arkaikos baskos, eta hortikan, ez da, tira, baina, bueno, hori, dale nuen, bestik ez. Eskerrik asko zure... Eskerrik asko. Nik ere entzuna nuen, hori dena segida batean idatzi zuela, bai. Itzaurrean dago, Ez dut ez. Itzaurrean... Ez da garbi, ez da garbi. Esan egiten du beste gauza da, sinestu nahi duzun, iruroitabiko, abenduko, oporretan idatzia dela azitabuka. Bueno... Eta gero, bueno, hori, euskara batu zarrarena, bai. Baina ikus dut, ja, gogoetan ibiliko zela. Eta inzuzen, karo, bera, indoropea izte izanik, eta izkuntza, horiek jakingo zuen, hemengo diferentziak, konparazioz bakarri bat ziela ine sakonak izango. Eta horra, bueno, leinuak ez, berba da. Bueno, ba, orain eten bat zera egingo dugu, eta urrengo zera itzaldia Patxi Salaberrerena izango da 12etan.